Oiartzundarra zara, Karmele, irakaslea, Bai, idazlea, bertsolaria? bai, izan nintzen bertsolaria. Orain dela denbora bat bertsolaritza alde batera utzi nuen. Sentitzen nuelako ura etzela nire lekua, holtza gainekoa bintzat, eta bazter batera utzi nuen. Idazten bai? Idazten bai, baina egia da azken aldian gutxiago, bertsotan ere askoz gutxiago idazten dudala. Bueno, ikusten dalako hemen, liburuan, purtsu bete zaletasun hori edo idazten ohituta dagoen bat ematen lumabea dauela atzien. Noiz hasi idazten zau, Karmele? Idazten, betidanik idatzi dut. Idazteko zaletasuna eskola garaian asko idazten nuen, irakasleek asko animatzen duten. Egia da, orain dela, 15 bat urte arte ez nintzela idazten serio jarri edo lehiaketetara aurkezten, eta gisa horretan. Ipuin liburua, ipuinak gustatzen zaizkigunok gozatzen dugu zeuk ere? Irakurtzen dituzu zergaitik ipuin liburua? Bai, normalean ipuinetara jotzen dut, bai irakurle bezala, bai idazle bezala. Asko gozatzen dut, oso momentu txikiak izaten ditut normalean bai idazteko, bai irakurtzeko. Eta gustatzen zait, istorio bat hartu eta bukatu, ezta? Eleberriak normalean denbora gehiago behar duzu edo, beste lan bat eskatzen dute, eta gustatzen zait, ez? Gainera bukaeran normalean izaten dute, ez? Bukaera potente xamar bat, eta gustatzen zaizkit. Hitz egingo dugu berehala liburuari buruz, ez gara bakarrik egongo, oso ondo inguratuta. Elkarrizketan, nor gonbidatu duzu elkarrizketara etortzeko? Alaia Martin Etxebeste gonbidatu dut, Oiartzundarra bera, aspalditik ezagutzen dugu elkar, bertso eskolan elkarrekin hasi ginen, eta geroztik, nik bertsolaritzaren bide horretan ez dut jarraitu, baina lagun mina gara, geroztik, eta asko estimatzen eta miresten dudan pertsona da, bai lagun bezala eta bai sortzaile bezala. Uste dut, izugarrizko lana egiten ari dela. Ez du nire ama zenaren antzik, batzuetan ahaztu egiten zait bera dela. Elkarren artean zerikusirik ez duten bi pertsona dirudite bere iraganak eta bere orainaldiak. Literatur sari batzuk irabazita, Karmele, Donostia hiriko kutxa literatura saria. Eskuratu dugu liburuak, eskuartan daukagun ipuin liburuak. Bai, sari potoloa, egia esan. Oso sari garrantzitsua. Lehiaketek beti ez, arrisku hori baduzu irabaztekoa, baina oso urrun ikusten nuen liburu hau saritua izatea, pentsatzen nuelako jende aditu eta idazle aditu asko egongo zala bertan. Orduan, sekulako sorpresa polita. 10 ipuinez osatutako liburua, bada helburua, dinot, sariren batera aurkeztu behar bada, zeure buruari bepe batzuk jarri, forma eman liburuari, nola sortu ziren 10 ipuin hauek eta noiztik idazten liburua? Normalean sariketa guztiek izaten dute gutxieneko edo gehieneko kopuru bat, orduan alde horretatik oso ondo aukeratu behar duzu zer nahi duzun idatzi. Eta abia puntua pixkat izan zen azkeneko ipuina edo, manera itari idatzen nion ipuin bat. Eta hor sortu zen lehenengo Haragizko mamua, hortik abiatu nintzen. Eta hortik abiatuta erabaki nuen lehiaketa honetara aurkeztuko nintzala, orduan ipuin zaharrago batzuk berreskuratu nituen, horiek moldatu Haragizko mamu hauetara, eta Haragizko mamu berriak sortu. Eta berri horietatik batzuk aukeratu, horiek garatu eta liburua osatu. Uste du, Haragizko mamu izendapen horrek itzalduza izan dezake? Bai, eta lan zaila izan zen ze Haragizko mamu kontatu nahi nituen aukeratzea. Hainbeste okurritzen zaizkizu, gero ere ez dakizu emaitza zein izango dan, garatu arte, ez da, orduan. Baina, jolas titulutik abiatuta, bai. Haragizko mamuak sortu behar zen dituen. Hori da. Eta 10 ezberdin daude, liburuan. Bai, eta lanaren parte hori ere bazan, ez? Haragizko mamu horiek, beraien artean oso desberdinak izatea, ez? Liburua errepikako regi ere ez geratzeko. Nortzuk dira? Denetarik dago, denek pertsona bat dute oinarrian, Haragizko mamuak horregatik dira, ezta? Badirelako pertsonaia batek edo oroitzapen batetik sortutako
haragia dute, ez da, pertsonatik dute, eta horregatik izena dute horrela, izan daiteke pertsona baten presentzia, hutsunea, pertsona batek eragindako mina, edo izan daiteke norbera, ez da, bere buruaren mamu. Pertsonaia ezberdinak egoera ezberdinetan, ipuin hauetan, eta esan dugu, mamu izateko ere ezberdinak, baten bat falta dana, zu zeu, momentu baten bihurtzen zarala, dinot, zemate egoera ezberdin, eta oso genero aldetik, adin aldetik, oso ezberdinak erun aldetik esaten gabiltzena, baina oso garaikideak eta gaur eguneko liburu bat, esango nuke, problematika pertsonaia bakoitzak duen problematikagatik. Bai, esango nuke orokorrian lantzen diren gaiak badirela oso gai aktualak edo zaintza, zahartzaroa, gaixotasuna, ez? Badira geroz eta gehiago hitz egiten da gai horien inguruan. Eta alde horretatik ipuin guztiak badute antzekotasun bat, danak oso etxe giroan gertatzen dira, oso pertsonaien oso barrutik kontatutako ipuinak dira, naiz eta geroztuk esan bezala, bakoitzak bere espazioa duen, bere gaia, bere kontatzeko modua ere, ezta? Baina badute denak antzekotasun bat kontatzeko modu horretan, eta nondik abiatzen diren, ez? Pertsonaien oso barrutik abiatzen direlako. Gogortasun horretan, lehenengo ipuinean, jarriko gara esate baterako, gurasoak zaintzen, ama zaintzen dauen gizon bat, baina, klaro, aitabe lekua ezin kokatu, egoera berrian, amak burua galduta izango du. Gogortasun horretan, ze era poetikoan, ez dakit poetikoa dan berbiebe bai, baina ze era gozoan edo detailetan, arreta jarrita, ze kontakizun, pentsa arazteko kontakizun egiten diguzun. Bai, badirudi hasiera batean semearen eta amaren artean dagoela fokua, baina nik uste benetan kontatzen den historia aitaren historia dela, ez? Aitaren dekadentzia edo aitaren gaixotasun edo izateari uzte hori, ez? Ipuin horrek badu, zein da ipuin horretako haragizko mamua, ez da? Hasiera batean badirudi ama dela, haragizko mamua, baina aita ere izan daiteke, ez? Pixkanaka beste norbait bihurtzen ari den pertsona hori izan daitekelako orduan. Nola ordenatu ipuinak? Irakurtzen hasita, eta lehenengo ipuin horrekin eta lehenengo herriarekin irakurle moduan esaten dugulako bai, nik neure buruari esan nion, nik hau ez dut irakurri nahi. Baina gero irakurtzen jarrita, da gero bigarren ipuina dator, da gero hirugarrena dator, da gero ja badakizu jolas ezein dan ipuinean liburuan eta jarraitu nahi duzu. Baina zelan ordenatu hau guztia eta zelan ari hori egin, ez da? Mamu ezberdinen artean. Bai, abia puntu bezala oso ipuin gogorra da, edo mina oso gordinki erakusten duen ipuin bat da, baina nahi nuen liburu guztiak baduelako asko minetik, gordintasun horretatik, eta nahi nuen lehenengo ipuinak izan zezan hori. Gero etorriko zenaren isla txiki bat izan zedila, ez? Ordena, bai, azkena oso argi neukan, ez? Azkena horrek izan behar zuela, lehenengo idatzetako ipuin horrek izan behar zuela liburua itxiko zuen ipuina, eta gero batzuk bai, tartean ikusten dituen, gaiagatik edo luzeragatik, beste batzuen tartean joan bertzutela, ez da? Luzeraz laburrak ipuinak. Bai, orokorrean hala gustatzen zaizkit ipuinak, hasi eta bukatu. Bestela, arriskua izaten dutelako ipuinek eleberri eta ipuinaren artean gelditzeko, punta batetik hasi, bestera joan, adar bat heldu, beste adar, ez? Galtzeko arrisku asko izaten dute gehiegi luzatu ezkero, orduan, normalean ipuin laburra gustatzen zaizkit. Ipuin laburrak eta lehen ganetik aipatu dugu, baina hasi eta amaitu egingo direnak. Ipuinak ere oso ezberdinak izan daitezkelako, eta batzutan pintzelada bata momentu batena, eta oso zabali geratzen dira, ez da kasua, liburukue, hasi eta amaitu egingo dira. Ez, normalean irekita edo amaitu gabe gelditzen diren ipuin horiek ez zaizkit gustatzen. Beti faltan sumatzen dut, ez? Idazleak nola bukatuko lukeen, edo bukatu gabe gelditze hori ez zait asko gustatzen. Orduan nire ipuin guztiek normalean amaiera, hasiera bat eta amaiera bat izaten dute, ez da?
Bueno, kaixo, nik aukeratu duten liburua Uxue Alberdiren kontrako estarriak deitzen da. Eta, bueno, pixkate arrazoiak, orain dala gutxi, emakumeen presentziaren aldetik historikotzat izan dan txapelketako finala bizi berri izan dugun honetan, egokia pentsatu jat berriro ere liburu hau ekartzea. Liburu hau egiteko, Uxue Alberdik 15 emakume bertsolari elkarrizketatu zituen, bertsolaritza tradizionala, gizonen espazioa izan da eta da. Eta jardun horretan, 15 egun jardunean ari dien emakume bertsolarien testigantza eta bizipenetan oinarrituta, nola sentitzen dien adierazten digu eta pixkat jardun hori mugatzen dituzten 22 mekanismo identifikatu. Eta, bueno, importantea pentsatzen jat gauzak aldatzeko lehengo identifikatzea eta izena jartzea, eta hori egiten du Uxuek liburu honetan, eta bebai, oholtza baten gainean, bizitzaren gainontzeko esparruetan bezala, emakume bat eta gizon bat berdintasun baldintzatan daudela uste dutenentzat, irakurgai interesantea. Eta bide batez be, aipamen honekin, liburu hau aipatzearekin, aitortu nahi dut ere bai, bertsolaritza denontzat erosoa izan dadin espazio bat izateko lanean ari diren antolatuta eta saretuta lanean ari diren emakume bertsolari feminista guztiei. Amaieren garrantzia hori, amaieren garrantzia, esaten gabiltzen bat, irakurle moduen, amaiera irekiago bat, nire irakurle moduen, onartzen dut bai, itxita badago asko zobeto egia esan, dibertigarriagoa dela iruditzen zait, baina hasieren garrantzi hori, gaur egun oso kontuan izaten dena, eta irakurle moduan be, zenbat eskertzen den, ezta? Indar horrekin abiatzia. Bai, niretzat oso garrantzitsuak dira hasierak batez ere girotzeko, bai? Irakurlea giro horretan sartzeko, aprobetxatuz pertsonaiaren lekuan jarri, pertsonaiak sentitzen duen horretara eraman, pixka bat irakurlea pertsonaia dagoen espazio horretara eraman eta bertan kokatzeko. Sorpresa faktoreak, bigarren ipuinean esate baterako, maitasuna, bai, maitasuna amaitzen denien gertatzen dena. Bai, eta nolako... Izugarri gozatu dut nik, bigarrenarekin esate baterako, bihotz iraungia horrekin, eta esaten gabiltzena, Karmele oso ondo idatzita. Dagoena, beharrezko berbekin, beharrezko egiturarekin, zenbat buelta ematen diozu idazketari? Buelta asko ematen dizkiot idazketari. Normalean irudi bat ikusten dut. Idazten dudanean ere, nire testuak irudi bat izan behar du. Orduan askotan, ideia berdinari buelta eta buelta eta buelta aritzen naiz, baina behar bada esateko moduak ez dit konbentzitzen. Orduan, izan daiteke hitz bat, edo puntu bat, edo koma bat, baina horregoten naiz buelta, paragrafo berdinari buelta eta buelta. Azkenean, soinuagatik edo formagatik, soinuagatik gustoko dudan horretara iritsi arte. Gurasoak zaintzen esan dugu lehenengo ipuin horretan, eta egoera gogor bat zelan empati hori agertu, ez da? Azkenien zelan era gozo baten, ez da berbie gozo bez, baina erakutsi geuri, bihotz iraungia, maitasuna sorpresa, inorrez hil egingo nau, laugarren ipuina, jolas ezberdinak zuretzat, sortzaile moduen bebai, batean, ez dutasun hori, ez da? Batek uste du batemat atzetik daukala bebai, eta ze ritmotan eta ze frenetiko doan ipuin hori bebai, eta ez da angustia sorrazten digun bebai. Bai, Araizko mamuak oso desberdinak izanik, kontatzeko moduak ere oso desberdina izan behar du ez, oso ondo desberdindu behar dira bata bestean gandik. Orduan, zuk aipatzen duzun ipuin horretan, badauka estres puntu hori edo presio puntu hori, pertsonaiak berak bere buruangan jartzen duen estresa edo ezakit ez, nola erritmoa aldatzen doan hasieratik bukaerara, erotasun puntu batera iritsi arte, irakurlea urduri jartzeraino, ez? Biziraupen hori, bizirauteko bera asko, esate baterako, kanpotik datorren baten bat, gure herrialdera eta etxeren bat garbitzen egon behar dan emakumearen ipuina, bertakoa dan emakume bat, beko zuan, bihotzean daukan ostasun hori berotzen saiatuko dana, bizirauteko zenbatera ezberdin be bai? Bai, uste dut badirela errealitate batzuk
oso ezkutuan gelditzen direnak, behin adin batera iristen direnean emakumezkoak batez ere, badirudi beraien bizitzak egin behar zuen ibilbidea egina duela, eta horrez dagoela ez aldaketarik, ez ezer berririk, ezta? Eta nahi nuen gordean edo ezkutuan zeuden emakume horiek azalarazi nolabait, ipuin horietan. Sentimentuen indarra, sentimentuen balioa, eta gora zarra egiten zure bai. Sentimentuekin kontatu, azkenin bizitzako gauzarik handienak direlak, bizitza bera, esango nuke. Bai, batez ere, liburu honetan nik esango nuke sentimenduak kontatzen direla, aipatzen ditugun gai horien inguruan gora bera dabiltzan sentimendu horiek, ez? Bizitza zer da, sentimenduz beteta gaude, eta horiek markatzen dute gure ibilbidea, ezta? Horiek zehazten dute alde batera, bestera, eta ipuin batzutan oso argi ikusten da, ezta? Sentimendu horiek modu batekoak edo bestekoak izan, erabakiak ere horrela hartzen ditugula, ezta? Horien araberakoak direla gure erabakiak. Gero esan duguna, irakurtzen hasita oso errez du, hasiera eta amaiera dauka, eta sartzen zara ipuinean, ze eskatzen diozu? Idazle moduan irakurleari, idazten zauzenien pentsatzen zabiltz guregan, zeure buruarekin egiten duzun ariketa bata, nola idatzi duzu, guregan pentsatzen, eta espada holan zer eskatu guri, bestaldetik? Normalean ez dut gehiegi pentsatzen irakurlearengan, erabat amaitzen dudan arte ez dut pentsatzen. Normalean idazten dut, ni nahi dudan hori, nahi dudan bezala, eta bukatutakoan bai jartzen naiz pentsatzen, gustatuko zaio irakurleari edo, ez, kasu honetan, lehiaketa honetan, liburu formatu honetan atera da, eta ardura pixka bat ere sentitzen dut, ez, irakurleari gustatuko zaio eta pentsatzen dut horrengan. Baina aurrez, idazketa prozesuan ez dut publiko edo, ez, beste aldean egongo den pertsona horretan gehiegi pentsatzen. Eta batez ere, liburu honetan eskatuko nukeena izango zen sentitzea. Eta nik uste hori bilatzen dudala etengabe. Irakurleak pertsonaia sentitzen ari den gauza bera edo antzeko hori sentitzea eta pertsonaiarekin empatizatzea. Bat aukeratzearen esango nuke Cristina Moralesen lektura fazil, ideologikoki utzi zidalako arrastoa, leherketa bat bezala izan zen niretzat, eta kasi garrasika ari den liburu bat da. Atzerapen intelektuala daukaten lau protagonista dira, hori esaten diote administrazioek eta medikuntzak, baina eurek askoz gehiago dira, eta pixka bat euren politizaziorako eta askatasunerako bidea deskribatzen du oso modu ederrean. Kin Montzu aipatuko dut, 86 ipuin da antologia bat hori jarri dut, baina gauza guztien zergatia ere esan dezaken, ipuingile bat aipatzagatik, zaila da aukeratzea, baina bada idazle bat jotzen dudan askotan tonu baten bila nabilenean edo tonu batzutatik atera nahi dudanean, Kin Montzuk daukalako errealismo mota batetik ihes egiteko modu bat edo literaturaren posibilitateak erakusteko edo erakusten dizkit eta horregatik jotzen dut batzutan Kin Montzora. Hor zalantza barik Jan Etxepare medikuaren buruskak eta beribilez, bata eta bestea. Ene maite hilkorra, badakit ez zaitu dala oraiko baizik. Oraiko baizik ez zaitu dala, badaki alakotz zaitut ordean maite. Karmele bertso eskolako lagunak? Bai, aspaldiko lagunak. Ala, jazen moduz? Ongi, zuegin gustora. Oso gustora geube, zugaz, ze ikusgarritasun hartuta egon zareten orain arte, danok, Euskal Herriko txapelketa nagusia pasatuta gero, distantziatik, zelan ikusten da? Distantziara, ikusten da distantziatik, eta, liserik eta egiteke orain di, baina, pozez ikusten da, eta oroitzapen polit bat, goxoki bat, jasota, iraganerako eta aurrera begira, eta momentura. Zelan bizitzen die, bakoitzaren sortze lanak, bestaldetik. Lagunak izan da, Karmele Arro, seguraski, Alaiarena, Alaia honelako liburu bat idatzita, Karmelek zeue bai, zelan bizitzen da hau?
Bai, miresmenez, nik Alaiaren lana miresmenez bizitu dut, baina ez, orain finalarekin badirudi, ez? Orain iritsi dela gorenera, baina niretzat Alaiaren ibilbidea izugarria izan da, eta izango da, oraindik ere. Eta miretsi dut urte askotan, eta miretsiko dut urte askotan. Laguna garela sumatzen. Antzerakoa daukat esateko zentzu horretan. Karmele bai pertsona bezala eta lagun bezala edukitzeko zorte daukadalako asko miresten dut, eta idazle bezala eta sortzaile bezala ere hastapenetatik miretsi dut. Karmelek bertso eskoletan ume, gaztetxo, ginela 12 urterekin kantatzen zituen zenbait bertso, ironia fin hori, zehaztasun hori gogoan dut, eta orduan ere miresten nuen eta aitortzen nion, eta, bueno, esango nuke goranzko bide bat egin duela, zabaldu egin duela hori guztia, poz izugarria hartu nuen, hainbat sari irabazi ditu, eta gertutik ez, jarraitu dut loratze hori, eta honekin ere poz handia hartu nuen, eta gero oso gustura irakurri dut, eta uste dut lan sakon eta zabal badagoela horren azpian, eta, bueno, hoi duen distiraz egin duela hori. Bertxotan jakiteak, dinot, bertxolari nahiko, azken aldian idazle lanetan, ez dakiz euke tentazioarek izan duzun, Alaia? Bai, tentazioa bai, baina, bueno, batetik denbora behar da eta hortan ariman jartzea, eta gero onartzea, idatzita guztien duzun hori, idatzita utzi nahi duzun bezalakoa dela eta maila hortakoa, eta horrere barne gerra batzuk ere izan ditut, baina idazteko joa ere oso umetatik izan dut, baina ez diot aski denbora eskaini sekula. Josu Landan orden, nahiago nuke galdera horri ez erantzun, zeren eta aski harreman estua dut tipo horrekin, eta nahiago nuke beste norbaitek erantzungo balu galdera hori, galdetu nire ingurukoei, begiratu Wikipedian, nahi duzuena egin, baina ez fidatu inori entzuten diozuenarekin, zeren eta inor ez baita fidatzekoa. Ahmatobak batez ere eskerrona eragin dit, beste gauza askorekin batera. Plazera, sufrimentu txiki batzuk ere bai, baina batez ere eskerrona arrazoi simple batengatik. Nik garbi daukat, itzultzaileak existitzen dira edo existitzen gara idazleak badaudelako. Idazlerik egongo ez balitz, itzultzailerik ez litzateke existituko. Beraz, alde horretatik, ni itzultzaile ere banaizen aldetik eskerrona batez ere egileentzat, eta kasu honetan Ahmatobarentzat. Niretik, 20. mendeko iragan urrunean, ibili nintzen argian, baina honi gaur egun batez ere argia zalea naiz, eta bueno, ekonomikoki ere, nire neurrian kontribuitzen dut, eta baliatuta aholku komertzialen tarte hau, jendeari aholkatuko nioke, sartzea argia.eus/ egin argiakoa eta egin dadin argia zalea. Ludi, unibertso, konstelazio, planeten alineazio, ez dakit, nik bintzat zuza ez dut bizi horrelako astronomiazko parametroetan niretzat, eta behar bada nahiko kursi geldituko da, baina niretzat zuza da bizitzeak merezi izan duela arrazoi nagusietako bat. Narrazioaren lilura. Lanbide bai, nire diru sarreren erdia, gutxi gora bera, literaturaren mundutik jasotzen ditut. Beraz, lanbide bada, neurri batean, pasio baino gehiago esango nuke plazera. Nik mania handia diot bekatu hitzari, ez dut soportatzen bekatu hitza,
Eta gainera, aitortu gabekoa baldin bada, ez duzu esperoko nik hemen telebista aurrean aitortzea zein den, ezta? Bueno, esan duguna, irudi batzuetatik abiatuta esan duzu Karmele sortzen diela ipuinak, baina maiera jakin dabe bai, bertxotan osoikoa da nau be bai, detaileetan gorputz asko dago liburuan, pertsonaia eta mamu guztiek euren gorputzare erakusten digute. Lagunduko du bertxotan jakiteak honetan, galdera? Bai, nik uste bertsoak ematen dizun zerbait dela hitzarekin gozatzeko aukera hori edo ikustea, hitzarekin jolastuz gozatu daiteke eta nik uste literaturak ere idazten zaudenean baduela hortatik, hitz jokoak egiteak, momenturen batean gauzak errimatzea, badu bertsolaritzatik asko eta nik uste ez dela kasualitatea bide hori, normalean gertu egoten diren bi bide izaten dira, bertsolaritza eta idazten bukatzen duten pertsona horiek. Kazetaritza, askotan bebai, bertsolari asko, kazetari lanetan eta bikain. Laburtzeko historia kontatzeko behar hori, eta azkartasun hori askotan erabiltzen duzuena, liburu eginda, Aragizko mamu hauek, alaia zure begietatik, zure ikuspuntutik, zer azpimarratu? Hainbat gauza, uste dut badela arkatz eta fosforituz irakurtzeko moduko liburu bat, nabardurak aipatuko nituzke bereziki, Karmele uste dut idazten eta bizitzen oso ongi dakiela eta begiratzen ere bai. Eta uste dut badaukala lupa bat eguneroko bizitzaren gainean, egunerokoan, ez dakit nola artxibatzen duena eta denok ikusten ditugun, baina askotan jasotzen ez ditugun irudi horiek, sentsazio horiek, patrikaren batean gordetzen zaizkiola. Eta horietariko asko daude hemen, eta uste dute bizitza horiek egiten dutela. Jabetzen ez bagara ere erabakia handiek bai, momentu handiek bai, harremanek bai, baina askotan sentsazio txiki horiek eta esangabeko hori guztiek, ez? Mamu horiek eta horiek oso presente daude, gero esango nuke amorrua ere oso presente dagoela, baina oso era dotorean erakutsitako amorru bat, bizirauteko balio duen amorru bat, eta gainera bizia irauteko balio duenez, umore ukitu bat eranzten diona. Ordan, esango nuke bizitzaren eskolatxo bat ere badela, pertsonaiek badukatela halako amorru eta tristeziatik jarraitzeko eta irauteko gaitasun bat. Eta hori Karmelek erantzi diola, esango nuke, pertsonaiek ere bizi badute, baina baduela bere ukitu bat horrek. Eta aldi berean, batzutan ez duzula adiskide egin nahi, mamu eta persona horiena, baina zure barruko itzalaren zati batek eskua ematen dela, ez pertsonai horiei, pizten duela halako sokatira bat barruan eta uste dut horrek lan handia eta meritu handia daukala. Nik uste hor ere, idazleak berak aukeratu dezakeela zertan jartzen duen lupa hori, ez? Eguneroko gauza txikitan jartzen duzun lupa hori, edo etengabe gauza berria kontatu nahi dituzun, edo abenturak kontatu nahi dituzun, ez da? Nik uste idazleak aukeratu behar dula non jarri indarrak, guztia ezinezkoa delako. Orduan, nor bere autua ere bada, ez? Nik hau nahi dut kontatu, hemen jarriko dut zuk esandako lupa hori, eta hau nahi dio transmititu irakurleari kasu honetan. Kaixo, ni Iraide naiz, eta gaur kontan Violet Parken bidetik liburuari buruz hitz egingo dizuet. Jenny Valentine da liburu honen idazlea. 2008 urtean argitaratu zuen liburua. Hasieran liburua ingelesez zegoen, baina Inigo Arrastik itzuli zuen euskerara. Imagina ezazu momentu batean Londresen bizi zarela. 2002 urtea da, eta egun normal batean taxi bat eskatzea bururatzen zaizu. Hortarako, taxi estaziora jaten zara. Eta bertan, taxi bat eskatzen zuen bitartean, errauskaixo bat ikusten duzu. Egunak pasa egiten dira, baina ez duzu errauskaixoa burutik kendu. Zer egingo zenukezuk?
Liburu hau, liburu autobiografiko bat da, eta euskara batuan dago idatzia. Kapitulo oso motzak ditu, eta beraz oso erresa egiten da irakurtza. Liburu honek gaztea izatea zer den oso ongi islatzen du. Gainera, liburu osoan zehar Lukasekin identifikatuta sentituko zara, eta bere pentsamenduetan murgiltzea lortuko duzu. Beraz, bizi ezazu liburuaren historia, ezagutu ezazu Violet Park. Eta morru eta tristetasun esaten egon zaren horri forma emon, gehituko nuke liburu polit bat egiteko. Polita da liburu, ez da iluna, ez da tristea, hausnartzeko aukerak ematen dituen arren, hori be, suposatzen dut, idazlearen meritua izango dela, bai. Edo estiloa, edo. Bai, nik uste dut mina oso presente dagoela ipuin guztietan, baina mina oso modu desberdinetan kontatzen dela min hori. Ez dela etxipenetik kontatutako min bat, baina, bizitzaren parte izanik, min horrekin aurrera egiten ikastea, ezta? Orduan, badu minetik asko, baina aurrera egitea ahalbidetzen dizun min bat da, ezta? Ez da zulora botatzen zaituen min bat. Bai, uste dute indar bat ematen duela liburuak. Behar bada irakurtzen ari zaren momentuan, ipuin bakoitzaren barruan ez da hori, sentipena, badago iluntasun edo zulo hori, baina, atera egiten zara modu batean, eta uste dut, mamuak badaudela badirela, baina aldi berean izandako persona horien oihartzuna badagoela. Orduan, nostalgia beti da, ez? Tristea iluna, baina nostalgiak ere beti dakar edo dauka garai alai baten efektu hori. Orduan, uste dut bi gauzak argi itzal horiek azaltzen direla. Askotan ikusten dut izandako persona baten nostalgia, lehengo alaitasun batena, lehengo distira batena, edo lehengo ziurtasun batena, edo lehengo leku garai batena, orduan nahi gabe, esan gabe eta deskribatu gabe, ez dekadentzia asko azaltzen da agian hor, kontatu gabe, pertsona horren loraldi edo garai argitsu hori, intuitzen dela, ez? Pertsonaiek ematen duten indarragatik intuitzen dela persona hortan bazegoela bizia. Eta orduan horrek ere... Eta behar bada aterako dela, ez? Bizia bazegoela eta behar bada. Atera daitekela, ez? Ez dakigula, baina aukera hor dago. Sutea, heriotzak, atxiloketak eta polizia ikerketak. Zein, ala zeintzuk izango dira gertaera honen errudun. Dirua dago jokoan, nola bukatuko da dena? Istorioa George Willard tokiko egunkari bateko berri emailaren haurtzaro eta gaztaroaren inguruan egituratzen da. Eta 22 kontakizun txikiren bidez, Ohioko fikziozko Winnesburg komunitatearen bizipenak kontatzen ditu. Amonaren eskutik lotuta, zerbait gogoratzeko ezinean. Ze pasada? Oroitzapenak, onak ala txarrak. Orain nirea, baina bihar, nork daki. Bihar zurea izan daiteke. Zuk ere badituzu haragizko mamuak. Mamuak beti direlako haragizkoak. Beti dira norbaitenak. Beti dute norbaitek emandako musu bat edo norbaitek eman ez duen musu bat. Ausentzia bat edo presentzia bat izango dute. Ez saiatu etengabe zure mamuak hiltzen, saia zaitez zure mamuak zaintzen, behar bada zu izan zaitezkelako beste norbaiten mamua. Beraz, aldela, saiatu zaitez zure mamuak zaintzen, bada ez bada ere.